Nian nintzen arropa dendatan jaiotzen dela pentsatzen zuen bakarra. Bai, horma baten atzean kamisetak josten dituen makina erraldoi bat balego bezala. Eta amaitutakoan, horrutziko baritu bezala. Denda barruan txukun tolestuta eta ordenatuta. Gu erostera joan arte zain. Bai, horixe pentsatzen nuen nik. Zuek ere bai. Egun batean, nire kamisetaren etiketak azala urratzen zidan arte. Kendu egin nuen zaborretara botatzeko eta begiratu nionean, ulertzen nuen zerbait irakurri nuen. Made in Bangladesh. Non dago hori? Korrika joan nintzen mapa bilatzera, eta konturatu nintzen oso urrun zegoela, nire etxetik 8.000 kilometro baino gehiagora. Hori ia mundu bira erdia da. Nola litzateke posible kamiseta hark nik nire bizitza osoan baino gehiago bidaiatu izana? Egun hartan, etiketa hark ez zidan azala bakarrik ukitu. Nire barrua ukitu zuen. Nire jakin mina piztu zuen. Nolakoa ote da urruneko leku hori? Nork josi ote zuen kamiseta hau planetaren bestaldean? Nola da posible jantziak nola egiten diren ez jakitea? Poliki liburuak irakurtzen hasi nintzen eta gauza harrigarriak aurkitu nituen. Esaterako, nirea bezalako kamiseta bat egiteko 2.700 litro ur behar direla. Hori aur batek 3 urtetan edaten duen ura da. Edo bota behar nuen kamiseta hark zabortegi batean desagertzeko 200 urte baino gehiago behar dituen materialak dituela. Edo erabiltzen ditugun jantzi gehienak 10 aldiz baino gutxiago janzten direla. Edo segundu bakoitzeko munduan arropaz beteriko kamioi oso bat botatzen dela zaborretara. Nola da posible? Ziur nengoen tona hoietako asko eta asko egoera ezin hobean zeudela. Edo akatzen bat izan da ere, ziur konpon zitezkela. Ura aldatu beharra zegoen. Ganbaratik aititeren jostun makina zaharra jaitsi nuen, eta gauetan ohetik jekitzen nintzen nire arropa zaharrak josten eta konpontzen ikasteko. Hoiei buruzko istorio berri bat kontatzeko, bizitza berri bat emateko. Lagunei guztia kontatu nien, eta gauza bera egiten hasi ziren. Eta pixkanaka mugimendu berri bat sortu zen, Made in etxean. Izan ere, arropa jasangarriena dagoeneko baduguna baita. Eta arropa fabrikarik arduratsuena gure etxean bertan dago. Ai, oraindik ez dut nire burua aurkeztu. Karle naiz. Eta hau, gure arropa fabrika da.